nonai. Honeako espreski ez den sorteikin eta ordenagailuko artxibotik tiraka atzo bialdu nun sorta kantatuko izu eta mar bertsoa dira, baina bueno, saiatuko naiz bixi-bixi kantatzen gure ADN-a, euskalduna nolakoa gean, gutxi asko. Zertan da bilgaztetan geneukan kuadrilla, zeren iesi da bilzta zeren bila, zein herritan daukate ostakutxatila, alokairua edo jabego sutila, neska naiz mutila, aldaketak mila argitu dadila. Zein dan pila, euskaldun europear baten profila. Euskaldun europear baten profila. Ateo izatea zen lehen erregela, jaunari bira oka zenbat gau bela. Baina buruz aldatu zen gero txapela, ezkontza elizan nun hobeto bestela. Bankete itzela, karta ta koktela, ta lagun tropela, jakin gaur direla, itzaltzen joan diren berreun kandela. Itzaltzen joan diren berreun kandela. Irudimenak naizta ipini aukeran, egazkinean egin nahi dugu egan. Gubara joan eta mojitoak edan, Noruegan fiordotan zeruari eman. Aberatzen eran, zazorra hileran, zuloak arteran, norkezko antzeman, aupatxe beste asko daude gure gan, aupatxe beste asko daude gure gan. Naizta ez aurrikusi mendirako buelta, bertu Salomonak ta norpeitxaketa, tan nola ez onjota, punto kamixeta, jertxe kaputxa duna, pinzarrez beteta, bidean zer gerta, zakuta maleta, eraman gordeta, ondo datoz eta, ez aztu batu, ez aztu ardu, lanean amar orduz nekatu ala, gehiago nekatu nahi nola edo ala. Gimnasioan gaude etxean bezala, da entrenatzailea ere pertsonala. Aurrean kristala, morroi zerbitzala, azal tropikala, da bizkar zabala, itzez neurtu ezin den metrosexuala, itzez neurtu ezin den metrosexuala. Taneguko elurra eskizalen sari, eundaka kilometro pozagidari, atomikta diaman markak glamurkabi, pakeira eta formiga begien atari, esnoboak ugari, taula bat hankabi, maldan bera adi, segi bideari, aristokraziaren arrastoari, aristokraziaren arrastoari. Bukatu dira lengo bermuta eliza,
Izoztar bi urtu da gaurko kaliza, korrika ebaki nahi da mendiko brisa, tapadelak irentxi frontoita tenisa, aztu artritisa, mapata krokisa, profesional gisa, dabil aprendiza, kontuz kutxak horra da kirolitisa, kontuz kutxak horra da kirolitisa. Ez ote da guraso berrien gabezi, umeen zaintzan jarriz mila arresi, zenbat galdera ikur eta parentesi, etxetik irteteko zenbat abilezi, gaur biharta entzin, kirola obetxi, gabe ezin etxin, kanaiz ezin etxin, handoa bikoteta aurren iesi, handoa bikoteta aurren iesi. Behin berrogei urtean arraia igaro, ondoren gudan zenbait aje berbaro, pilates zumba yoga zenbat ikastaro, dena jarriz bizipen berrien abaro, dietak udaro, beti nahi gehiago, baina aratago, ezin deus itxaro, zoriona modare menpe badago, zoriona modare menpe badago. Ametsu herriak sortu tartean tartean, errutinak ez zaitzan lotu katean, bizi postu bakarka edo elkartean, alde taldea gozatu nonaira joatean, borrokan pakean, brilloan matean, musu ematean, agurre esatean, garen atan nahi dugun horren artean, garen